Elkarlaguntza sararen ustez, etxebizitza eskubidea ez da bermatzen, beste eskubide asko bezala. Ikusten dugu gure inguruetan jende asko kalean bizi dela, bere soldataren zati gehiena bideratu behar duela etxebizitza bat eskuratzera, alokairuan edo erostean izan. Aukeratu egin behar duela hile bukaerara iristeko edo alokairu ordaindu edo adibidez urberoa, kalefazioa beste behar batzuk asetu. Aldakon ez da desberdina eta arazo hori oso presente dago. Hemen alokairua suposatzen da 700 € inguruan dagoela, baina guk iragarkiak ikusten ditugunean asko eta asko gehienak 900 € gora daude. Gela bakarra alokatzeko 300–600 € bitartean daude prezioak. Immigrazio tasa 7% da, dakigunez, immigratutako jendeak zailtasun gehiago ditu paper faltagatik edo arrazakeriagatik etxebizitza bat eskuratzeko. Orduan, horrek guztiak zaildu egiten du asko etxebizitza bat eskuratzea Galdakon ere. Gainera, errenta arrakala handia da. 57.000 € inguruko errenta media da, baina 121 dauka 21.000-tik berako errenta. Esaterako Galdakon ikusi dugun gauza celebre bat horrela esatearren, da legez alokairua izan behar dela soldata baten 130 gehienez ere, baina orduan inmobiliariek zer egiten dute? Alokairuaren prezioa jaitsi beharrean, pertsona bat ez bada heltzen 130 hori baino gutxiago izatera berari suposatzen diona alokairu horrek, zuzenean pertsona horrek ezin du etxeari alokatu. Orduan jende gero eta gehiago geratzen da alokairu aukera gabe. Esaterako Galdakon egin izan dutena da saiatu etxe hutsak dituzten pertsonekin, etxe jabeekin hitz egiten eta hori arrastasuna ematen etxebide edo alokabideren bitartez jar ditzaten alokairuan euren etxe bizitzak. Etxe jabeen erantzuna gehienetan ezezkoa izan da, beldurra dagoelako edo dena delakoa. Dena dela horrelako neurriek egiten dutena da etxebide edo alokabide bezalako instituzioetatik laguntza bideratu azken finean etxe jabeen poltsikoetara. Etxe jabe horiek jarraitu dezaten negozioa egiten eta azkenean guztion zergetatik ateratzen diren instituzio publikoek ordaintzea hori errazteko neurriak. Orduan, gure ustez zer egin beharko zen, neurri guztiak izan daitezela etxebizitza negozioa izatea mugatzera bideratuak. Hau da, ez dezatela jarraitu negozioa elikatzen.